Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin bele artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur uztailaren 19 da, eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Azkenean ere Asier Illarramendi Real Madrileko jokalaria da. Mutrikuarrak joan den zapatuan sinatu zuen 6 urteko kontratua talde madrildarrarekin. Humiltasunez eta gogor lan eginez hamaikakoan lekua egiten saiatuko dela esan du Illarramendik. 39 milioi euro inguru ordaindu ditu Real Madrilek Asier Illarramendigatik. Zurrumurruak egia bihurtu ziren joan den bariku goizean, eta zapatuan Illarramendi talde merengean zegoen. Horrela ba, aurrerantzean, 24 zenbakiarekin jokatuko du Illarramendik. Erabakia gogorra, baina errefuxiatu ezinezkoa zela esan zuen mutrikuarrak Realari agur esan zion momentuan. 12 urteren ostean, Illarramendi txuri urdina izatetik zuria izatera pasatu da. Abian da Egaluze kanpaina, Bermeoko kofradian arrantzua lehenago hasi bazen be Ondarroan denboraldiko lehenengo Egaluzeak joan den astean sartu ziren. Guztira bi herrien artean 126.000 kilo Egaluze lortu dira astebetean. Arrantzaleen esanetan denboraldiko lehenengo mareak oso onak ari dira izaten, baina Egaluzearen prezioa baxuegia da. Egaluze kanpaina hasi barri den garaian, arraina nahikoa urre ari dela arrantzatzen esan dute kofradietako arduradunek. Ondarroako arrantzanontziek, esaterako, 900.000 egin zuten lehen marea. Prezioari dagokionez, nahikoa baxua da kofradiaz kofradia. Garestien, 7,75 eurotan saldu dute Bermion. Egaluze kupoa iaz, baino zeo zer handiagoa badabe, Egala aburrak 2,5 tonako kupoa dauka. Euskal ontziteriak baina kupo hori beteta daukate dagoeneko. Beraz, aurtengo kanpainan ez da egala aburrik sartuko bertoko portuetan. Iker Belaustegi Munitibarko alkateak dimisioa aurkeztu du. Arrazoi pertsonalak argudiatuta Belaustegik abuztuaren 11an lagako du alkatetza. Udaletxean duen postua lagatzeaz batera Leaibarreko mankomunazgoko presidente izateari be utziko dio Munitibartarrak. 11 urte pasatu eta gero, Iker Belaustegik Munitibarko udaletxea utziko du. Belaustegik idatzi baten bidez aurkeztu du dimisioa udaletxean. Tramite kontuen ostean ofizialki alkate izateari utziko dio abuztuaren 31an. Horrela ba, alkate moduan azken osoko bilkuran parte hartuko du hil honen bukaeran. Atzera begiratuta, bere ibilbidearen balorazio positiboa egin du Belaustegik. Dena dela bere momentua amaitu dela esan du. Belaustegik 3. agintaldian utziko du kargua. Udaletxea lagatzen duen momentuan, Leaibarreko mankomunazgoko presidente kargua be utziko du. Markina Semengo Carmen jaiak goigoitik ospatu ostean, asteon Domekan Mutrikoko malen jaiak hasiko dira. Goizeko izarra antzerki taldeak txupinazoa botatzen duen momentuan bertan jai giroak herri oso hartuko du. Beste behin ere sokamuturra jaietako izarra bihurtuko da tozen egunetan. Batzuen ustez, inoiz baino jende gehiago batu da aurten Markina Semengo jaietan. Beste batzuek ostera, betiko antzera egon dela deritzote. Baina guztiek bat egiten dute, jaiak goigoitik ospatu dituztela esatean. Joan den barikoan hasi eta oaztenera arte Markina Semein jaigiroan egonda. Behin jaiak amaituta, orain Mutrikuk hartuko du lekukoa. Izan ere, Domekan malenak hasiko dira. Goizeko izarra antzerki taldeak botako du txupina eta 5 egunetan jaigiroak Mutriku hartuko du. Nola ez, beste behin ere sokamuturra jaietako izar bihurtuko da. 24. Lekeitioko kale antzerki jaialdiak 18.000 ikusle batu ditu aurten. Ikuslego kopurua iaztikona jaitsi badabe, ikuskizunak ikusgarriak eta bereziak izan direla esan du antolakuntzak. Orokorrean kaleak antzoki bihurtuta, herritarrak gustura ibili dira ikuskizun batetik bestera.
Kanpandorretik zintzilik egindako dantza vertikalak aho zabalik utzi zuen ikuslegoa. Beste behin be, 24. Lekeitioko kale antzerki jaialdiak euskal antzerkigileen maila ona agerian laga duela esan dute antolatzaileek. Guztira, iaz baino 12.000 ikusle gutxiago egon dira urten, baina Lekeitioko udala pozik agertu da jaialdiak edukitako erantzunagaz. Ikuskizun bat edo bestek huts egin bazuten be, orokorrean dena uste bezala joan dela esan dute. Eta asteburura begira jarrita, asteon gaur gauean egingo den ekimen bat azpimarratu nahi dizuegu. Izan be Lekeitioko musika bandak dantza band ikuskizuna eskainiko du gaur gaueko 11etan. Beste behin be aurreko urteetan egin modura, Lekeitioko musikariek bestelako emanaldi berezi bat eskainiko dute gaur Independentzia plazan. Musika, dantza eta letrak uztartuta, Lekitio musika bandak dantza band ikuskizuna eskainiko du gaur. Emanaldia gaueko 11etan hasiko da, eta berezia izango dela aurreratu dute bandako kidek. Funtsean ikuskizunak dantzari baten bizitzaren garapena erakutsiko du. Mirena Gurmeabe idazle lekeitiarraren hitzak erabiliz, musikariek, dantzariek eta koreografoek bat egingo dute gaur Lekeitioko Independentzia plazan. Antolatzaileek bideo bat zabaldu dute sare sozialetan ekimenera joateko deia eginaz. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diogu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean be informazio argazki galeriak eta bideoak eskura dituzue. Beste bari, asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera.